Musikariak dira. Musika egiten dute. Behaien estiloa oso berezia da. Ikusiko duzue. Silitia taldeko Xabi eta Ibai datoz kozinatzera. Biek arte ederrak ikasi dituzte. Bat ilustratzailea da, bestea aktorea. Xabi vegetarianoa denez, plater vegetarianoa prestatuko dugu. Zerba eta kuia minestrone sopa. Ibai ordea ez da vegetarianoa, Ibai miskin utza da. Ez zaizkio txampiñoiak eta arrautza frijitua gustatzen. Gustatuko alzaizkio zerbak, ez dakit, baina gustoko ez baditu hor konpon. Etxeberriara abiatuko gara, barrenetxe kooperatibak azten dituen zerbak ezagutzera. Edurnek elikagai osasungarri honen ezaugarriak azalduko dizkigu. Ohikoa izan ezarren, kuiarekin ere postreak egiten dira. Gaur, barazki hau beste modu batean kozinatuko digute, Arrasateko Irrika Gluten Free Factoryko lagunek. Begira zer nolako kui bonboiak egin dizkigute. Ai ama, zer gogo dantzatzeko! Juhu! Kaixo lagunok, eguerdion, hementxe gaude. Hau Ibai eta hau Xabi, ongi etorri, zer moduz? Ondo, egila aldek ire lagunak, laguna aldek izan tipo batena arrautza pregitu estikena jatez. No está ahí se le hecho un No, beira, benetan egila alda hori. Ia, hori, nik esiot. Epintzen azu 2 metrotara da. Bai, Puskazten. Ai, ama, ese tortilla patata tipuli gabeste jango. Ez, hori bai. Vale. Venga, lagunak ingo ditu, Bueno, lagunak, ikusi, gainea Ibaien aita italiarra da, eta gaur minestrone bat ingo deu, kuiakin, zerbekin, gero baita ingo deu hemen olio bat albakak eta gaztakin, eta gero, hau dana laguntzeko, hemen dago papadun, dala ogi hori deitzen dana, eta ingo dugu beteta, barazki hauekin, ikusiko zu ze gauza erra, pintxito, bikaina, gure platera laguntzeko. Adi lagunak. Bueno, bikote, eta lagunak, garatu ingo izut hemen ikustezu nahiko osagai dazkaula, ez da? Bai. Bi lagun neskan gaur, eta esan de gaur osagai mordo bat ekarriko ditut. Eta hemen, bezak, minestrone hemen dakau. Eta hemen txingo duna, horrenaz, lapiko batian, tipula ondo gorrituta da honean, gero botako jo asana joa eta patata eta kuia, hoi pixkat inda da honean, gero botako joa tomate, baratzuri eta bainak, eta gero bukaeran jaia inda da honean hori, 10 minutu utziko daudana ekarrekin egosten, eta bukaeran, bai saldakin, eta bukaeran ja botako jau, bai pasta, eta bai babarrun txuriak, bale? Hoi, ja minestrone prepauta ukiko dugu. Gio, hoi laguntzeko, gainetikan hola alineatzeko pixkat, ingo dugu albaka, gazta eta olioakin, olio oso bat, ja italiako ikutuakin, eta gero, hau dana bukatzeko, ingo dugu beste pintxito bat, eta pintxito hau da, papadun deitzen da, eta hau ingo dioguna da, erditikan moztu, kiribiko ditugu, eta kukurutxo batzu bezala ingoitugu. Kukurutxo ipalillo jarriko jau, eta labian ingoitugu tostatu. Eta gero, hoiek betetzeko, ingo dugu, bai piperrak, tipula, tomate, alberginia, dana ondo erregozi, ospina, azukre eta olio bota, eta inda da honean, olibak eta alkaparrak bota, eta hori ingoitugu kukurutxoa bete. Ados? Brutal. Lan pixka bakau, no? Bai. Brutal. Bueno, venga. Jarriko beha martxan, seguru baiet. Bueno, azteko eta behin behitu, igual kukurutxo batzuk iten jarriko izuet. Vale. Eta behitu, hemen dezka palillotxuak. Hemen txe. Gero, behitu, hartu bat, erditi moztu. Eta ikarakutziko izuen nola itean kukurutxo bat. Hemen dikan hasita, behitu. Hola aztegea, eta hola hasi bihar da, behitu, Erditikan puntxara hartu bihar da. Erditikan puntara. Eta puntara hartzezu, eta ja, kiribiltzen jutezean, treki, eta honean jo iristea izenian, gero esiesteko, ja, jarriko jo, palillitua, eta hortxe geldituko, bale? Eta ja, itxita da honean, hola xe, plakatxo batien jarriko ditugu, eta labian tostatuko ditugu, bale?
Ondo. Hoi zuentzako lana. Zeituan ingo zue eta gero zeituan jarriko zuen lan gehiagin, bale? Plastikako klasia, Manualidadik etxe. Txiki, fin, bi tipo fina etorri dira, eta zan hemen gauza finak ingo ditugu. Bale, hemen jarriko ja labana, trapo jarri nazu gerrilan. Nun? Bueno, oiza, gerrilan, hau jartzek. Hau jartzek, oiza geldu. Eta ni teit, bat pasagora, eta bigarrena bai. Zast, eta listo. Vale. Quieto parao. A ver. Hoi de garrazo ja, oso ondo. Hemen txeau. Eta ni esan bezala, barazkikin hasiko naiz, bale? Vale. Ondo. Bueno, taldi berean nintzen inberdia homen, Silitia taldea, a ber, nola sortuek, nundik sortuek, eta nundik zatozte, eta kontau pixkatan aguri. Gu hori gara, unibertsiain zautu ginen bilaun. Bai? Da bertan hasi ginen apur bat, tontokerizak etxeen. Sarautzeko jaio batzutan... Ezagutu ginen. Benetan? Esautzen ginen, baina bertan hasi zan igual historia. Aiba la leche, ze jaizian. Hau, zerruesa. What? Zerruesa ferillan? Bai, ia. Vale, munoan itea zerruesa ferillan. Bai. Esa zarretu hemen, vale? Zerrianeko gau. Eta ber, han, ze hasi zanan, han zintzen duten aurrengo gunean, ze gertatu zan bertan. Baitu. Hau izan zan, zarautzetik bueltan, atxirin galdu autobus guztia galdu nahi zan lekitxora, Bilbon. Bai. Hortun horik eratu birtxan izan, beren etxia. Da berak ordenadoraz, Ableton, GarageBand, erabiltzen bertan momentuen. Bertan sosar komponi duten hasi, improvisa. Tontuena itxen, total, Bai, Bai, sin más. Da, bueno, hortxean izan apur bat, historia. Vale, eta ze, baina orduan ja pixkat musika munduan ibiltze zinaten. Eta zu elektronikoki ordena horian da hola musika itezen nuen, nola lazan? Bai, nik portatil eukiotenetik ja zinaz musikia itxen hor. Osea, ordenadori tresna modun erabiltzen musikia itxeko. Vale. Osea, que bai, ja izen zen, esperientzia hori hartu da... Sos errein, ez? Beste lagun bateaz. Vale, eta ze nola hasi zinaten, herri musika iteguan, eta ibai abesten azteguan, o dantza iten, o ze gertatu guan? Osea, nik bisatez ez daukaten musikan esperientzerik bapes. Nik beti interesa bai, da asko entzun musikia. Vale. Baina jakin, ez ebes. Nik gitxarratxu bat neukat, neurosa bateko regala eustana. Baina, astetxu bate onda, eta jazten. Baina pixka ebekin, jaikutua eta gitarra nebazenekin jotzen, da zeo bai, ez da? Nintzen heltzen, jotera, baina, bueno. Horixe, interesa ba neukan, baina Xabi basan idea batzuk, oza, berak hartu basan klasik eta Xabi ja baukan background. Vale. Eta entzutea barkatu, bota? Background. Background. Inglesez. Ingles, euskera... Background, no? Background. Eta zer hori? Fondo bat, ez? Osea, esperientzi bat eukitzi, ja, ez? Explikazen, nik ez da Zeu pesazu, Vale. Bueno, eta pentsatia, di ordena horiakin jotzen bauan, ez zuen trikitisa joko musika elektronikoa, ze musika mota jotzen bauan? Ez, gitxarri bat, ez be, gitxarri eta pianu. Gitarra eta pianua, Bai. Baina dana ordena horiakin. Osu sartzen zen ditun doinuak barroa eta geho, nola? Ez, nik, osea, gitarra eta pianue ordenadorin graba, baina nik jo. Eta orduan, Silitiak iteun musika nola definitzen dezu? Ze musika motan sartuko dute? O musika berri bat inventatu behar dugu? Iza. Ez daukau genero bat, oza, ez gara ferraten genero batera. Ba, igual roka gustatinako, elektroniki bai, dana nastu bertan, da urtetan da denak. Honi entzuteko irrikitan itxoia. Bueno, hemen inberduna, oso ondo indezu, lan txukuna. Bueno, hau apurtu jatea, baina... Bueno, lasai. Labea sartuko deu, ni uste gaina danak ez ditugu laber, baina platera eratzeko, baina dana jango ditugu, ez da? Seguru, bai ez. Bueno, hemen txelago ditugu, eta ez diaten bola gehiagion behar, Pizka kurruzkari bezala gelditzen dianean, listo. Eta horren betegarria egiteko, junbergia alde batetik piperra garbitzen, eta sartagien ningo ditugu, aurrena piperra salteatu, gero tipula salteatu, atea ingo ditugu, eta gero gainuntzeko osagaia botatzen jungo, osea, zuek garbitzen, eta karratu txiki-txikitan inbiar dana. Pentsatu gero, barazki guztik egon bihar dela numeten, eta kukurutxo barruan sartu bihar deula. Eta pusketa ondia alatzen bazue, ditzeu erre sartuko, bale? Bale. Ekin horrei. Eta ikutu berezi badek, zuek produzitze zuela, ez da? Bai. Bai. Hori da. Bai. Hombre, ikustu berezi bat,
necesidade bat, osea, behar bat, ez? Bai, norbait egingo bazi zuen hobeto, no? Bai, baina, bueno, bai, azkenin Ni Xabi imitan gotzut, Ni hori no konzentrata, haue baitzen. Vale, lasai, zuek, zehoz duda gali bakazu galdetu. Garrantzitsua beizak hauken duek, oso ondo, organiko hemen sekau. Giengo ziona, pepitak endu, danak ondo, vale? Pepitak ez zaizkigu gehiagi gustatzen. Eta hau garritzeko ere baina, erditik irikizak aurrena, guztiz. Hola. Zukalde nabila eiz, Bai, bilatzea ezak moztu. Askotan esan abe. Erditik moztuzak, eta bain, pepita, erditik mesedez. Bain, pepitak kendu izkiok, eta gero, kendu pepitak eta blaktikan, da ja txukun. Piper erdiakin bakotxa nahikua, bale? Bale. Nik hemen aurre listo sekat. Martxan jarriko baituk. Bueno, eta orduan zuek, asko improvisatzezu, Nola sortzen dezue kanta bat adibidez, no? Ezin dek hemen... O letra sartzen ziokena, o musika sartzen dikena, edo nola moldatzen zeate bilen artean? Ba, prozesu apurrat hori xaten da. Xabik hartzen dau beren gitxarria edo bajua. Bai. Da hori hasten gara, ba. Bera joten don bitxartian, grabaten ordena horian. Da ni bitxartez bagotzaz, improvisaten. Ez arresan barik, balbuzeaten, gauzak... Bai, Baina aldi berian grabatu itek, gauza honak atatzea zeudek, eta gero galdu iteitu bestela, ez da? Hori ba, graba, da ondo geratzen dana, mantenidu da gero, letria epini gainetik. Vale. Proceso de... Letri normalin berak ipintzen da, ibaiek ipintzen da. Vale. Piskat hori dakazue, bai, zuk ibaldun doinuak eta musika sartituzu, eta zuk egin letrak. Bai, Eta bilo bakarri zaudete? Osea, bikote bat zeate, ez da hirugarrengo instrumentu bat, kontzertu bat ematen dizunean bilo jute zeate bai bakarrikan? Bai, ordenadoriaz. Ordenadoria eta zuen jo. Hori da, igual, hirugarrena, ez? Ordenadoria, bai. Eta adibidez, kontzertu batea jute zeatenean, ordenadorian, ja musika sartuta zeoko, gitarra ematezue, pianoa ematezue, zerbait olako ematezue, o musika hori dana ja ordenadoretik motazitu? A ber, abotza da bajue, edo gitarrie, prinsipio zuzenin jotzeu, da beste dana bai ordenadoretik doi, osea, baterixe teklauek eta olako asuntuko ordenadoretik doi. Ordenadoriakin, bale. Baina bai beti zuek sartutako musika dala ordenadoria. Bai, hori da. Bai, ze horra asko ziok ordenadoretikan, hori ez dakit nundikan arteatzegoela musika eta hortikan botatzegoela, ez da? Ja, bai, bueno. Baina zuena ez, zuena. Dana egiten dezue. Bai. Vale. Eta hori dana egiteko, nun biltze zeate, nola egiten dezue, nola moldatze zeate? Centro Operaciones. Haue hori da, Xabi Netxia. Beren gurasuk. Xabi Netxian. Xabi Netxi, beren gurasuk kantzata doz. Bai, Guraso kantzata da, bizilauna, que bai. Topaen biko lokale bat. Bai, ontsa gabize. Oaintxa izatea, zoze bilatu nahian. Bai. Independizan bigara. Oain musikara dedikatzen zate eguneko egun? Ba, iya. Bai, Ni bai. Ni ondino karreria maitzen da. TFG eitzen, baina bestelan musika. Bueno, buru belarria izate hor, Bai. Labana egin da burua taulan sartuta, oso ondo. Serio hartzitu zuela nabintza, taula gustatzen zaitek. Oso ondo, bikote. Bueno, eta hemen txedak haunez, ja, tipula, patata eta zena joa martxan, eta bitartian jungo gai ikustea, zerbak nola ekoste dituen, eta barren etxea goazen, ikusiko zuen zeleko garra. Aupa, Joseba, ni Edurnena, barrenetxe enpresako langili eta bazkidi, eta etxe barringaz gaur, eta gaurren gotzuet berba, zerbak ero azelgai buruz. Azteko kontako zuet barrenetxeko iztoixi bizkat. Ondala 51 urte jarri zan martxan, launekasarin eskutik, eta urtik aurrean junala handitzen jungaz. On momentu jungaz, 21 bazkide, eta gitxi gora bera 30 lanpostu sortzen dugu bataz besteko. Dakau, zei esplotazinoi banatute. Leharti bai ingurun eta Uribe kostan. Urte guztintzir de todo plantaten dugu, tomati, Gernikako piperra, Ibarrako gindili, kalabazina, kalabazak pila bat, dibertsifikatak hau geure produktuk, baina gaurren gau berba, azelgiatxik. Haude azelga horixe deitzen dana, eta landatzen da agostun, irailin, hortxe bueltan, gero udabarrixan jasoteko ero batzeko. Honek seguramente irailin landatute ongori ze oso txikixataz, eta ezin jouen ez bai, beste invernadero batea jungoaz, ebatxeko.
Bueno, ikuste zuen morun, hau beste invernadero bata, honek azelgak bizkate gexauaraz azitxe, harina plantatara zelako. Bueno, hemen danara esku biharra, hemen ez da makinaik. Hemen eskuze batxen di azelgak, batu etxen diz, eta kajan sartu, eta gero klientia hierun. Honeien biakoenara ure bota, eta ikuste zuen morun, hau barrego automatikuk. Honek konkretamente azelgik eukitzen da nahiko problema insektukin eta ongukin. Guk ez dugu ekoizten ekologikun, baina bai ibiltzen dugu produzion integrada deitzen den sistema bat, eta hori sistemire lutsa biologiku. Honek nahi dago esan, pulgoia zamaitzeko, marigorrin guk sartu inbernaderun, eta pulgoia zamatxu pestizidak bota biharrenin. Alimentazini aldetik esan berde bai nahiko kompletutizela, ze propiedade digestibu tauke, eta parte oso aberatzatiz bai mineraletan eta bai vitaminetan. Bueno, honek ekosinateko era diferentitaz. Penka handixat aukenin, bai pirinleike eura penkak jamoiaz eta gaztaiaz, ero bera horrixe gozitxe patatakin, ero gratinata, bueno, bakotxak beran era emorun, ia Josebak ze idea motezkun, azelgak etxeko. Superfizixe handixetan saltzen dugu azelgak, kilo erdiko boltzak isaten diz, eta ikuste zuen morun, ederrak gauten diz. Azelgiaz aparte tomati eta Gernikako piperra eta produzio etxen dugu, eta hori adibidez bai juten da atzerrire. Madridea, Bartzelona, leko askota. Baina azelgi adibidez Euskal Herri mailan saltzen dugu bakarrik. Bueno, Joseba, listo, hemen gaz barrenetxen azelgak batute, eta nahizunin etorri laguntzea, hemen ongoa zeure zain, bale? Eskerrik asko, agur! Aupa Edurne, ze baratza txukuna, eharra zerbak, Ona, oso ondo, hemen txegia gure bai, eta guantxe hasiko gea zerba garbitzen gaina. Mil esker, eta horrela jarraitu, eta gu gurean jarraitu berko dugu, ezta? Bai, hori da. Bueno, bikote, oso ondo ebakiezu, piperra, Eskerrik asko. Bai, eskerrik asko zuei, eharra pintxia, gaina buru belarri hor, burua sartuta. Sartu honea piperrak, eta hemen emango jo zua tope, eta salteatu txiki bat emango jo, esan dugun bezala, eta gero sartuko dugu tipulina, eta baitare, ja, gero, alberginia eta tomatia. Hori. Azkar. Hoi dek. Venga, oso ondo. Eta eroriekena baino horrek ez ikusi, lasai. Venga, barroa. Oso ondo, bikote. Bueno, guen jarraitu bera aplikatzen, baina lasai, buru altza biardanien altza lasai, Vale? Hemen, hau iretzako, erdila nahiko izango deu, eta hemen tipula guztia, ze inoiz ez garritu ditako bat. Ez da izerdan hau. Ez da izerdan. Bueno, alberginia baek, eta ikusiko, etzekak ezurrik, etzekak azal potolo, orduan, erdila puskatu, erdila lontxetanin, da beho baita lauki txikiakin olera daxe, bale? Eta hi tipula hartu, eta ere bai, erdila errapatuzak, eta erdila ere bai lauki txikitan ingo jau, bale? Venga, hoi zuen kontu, eta ni gainuntzikoakin jungo nauk. Eta aldi berian behituko dugu, ikusingo dugu, abertzen musaidian gure kukurutxoak martxan. Beitu, ja moreno daudeta. Eskerra behiratu dugu. Beitu, puntxuan daude. Eta hau egin goituguna da. Ez erretzeko. Beitu, hementxe utziko ditugu. Hementxe bastar batian, eta gero bateako ditut. Bale? Hortxe utziko ditugu, bero daudeta. Eta bueno, Agata, zuen proiektu eharra, ez da uda hontan atea zuen diska? Bai, hori da. Vale, kontau iguzu, ze topatuko dugu zuen diska hortan? Zenbat kantu, zen motatakuak? 11 kantako albuna da. 11 kanta, bertan? Bai. Vale. Da... hori zen, nahiko esteptiko ibili gara. Bai? Zeatik, Kanta apur bat bolatillak. Bai. Kanta bolatillak, en plan... Mistikua. Roka apur bat mistikotxua bota du. Vale, eta letra aldetik handa ze gauza topatuko dugu, ze kontatze zuen? Jaizietan eta pasaden dizen. Pasadizuak? Pasadizu. Bai, hori da. Vale. Eta ze... Alegre jamon da, gauza. Vale, oza, gauza politak orduan. Bai. Gehienea. Bai. Eta rollo oso poperu daukeu. Hori asko esauskue, bai, popero. Eta hori, adibidez, zindek zenei jartze ziokena firme hori. Bai, zeatik sartu letra, Xabi, zeatik musika, hone izitio letra sartu. Ez nik ez nahi jakin. Osea... Bakoita beria, ez da? Vale. Ya está. Me encanta, misterio. Me encanta. Listo. Ato que sí, no? Dana ibaiet eta aurrea, ez da? Bai, hori da. Ala berdik.
Eta adibidez, Xabi, izuk aldatzek etxian, ose? Gitxi. Gutxi? Bai, baina, bueno, zozer bai. Ez que haitxek eitzen dago asko. Bai, Orduan, bai, apasta, bai. Bitartian aguanta, no? Hortxe, guztua. Hago lo que puedo. Vale, ondo. Bueno, hau, ikusi hemen emango jo, 2 minutu, vuelta, eta gero ate ingo deu ja, Eta gero berdina ingo deu tipulakin. Bueno, tipula bota zaila, bisibilia izela bota tipula ja honea. Gero alberginia botako deu, eta ella izela, iri jarriko jat, tomate jukuak ateako zio. Orduan, inbiar deuna da. A ber. Klaseko lentunaz. Bai, jaten bai. Bai? Jaten bezkaza. Bai, ni pila jate dut, Aviso. Bai, Bai. Ondo, hori gustatzen zaitek. Bagaitu bi. Hemen inbiardekena eguain. Hau, erditik moztu, eta hemen raiatu pixkat, eta bertara botako jaure bai, bale? Raiatu? Vale. Bai, raiatu pixkat. Bale, pixkat jetxino zozua. Hola. Horrela, jegarra zaila. Bai, eta gero, azala eskuan geratuko zaik, eta azala ja hemen organikoa botako jau, bale? Vale. Ondo. Ondo, aizate. Fin eta garbi. Bueno, eta agata, kontzertua, nun izan diau da hontan, nun eukiezue jotzeko aukera, edo? Bizkaitxik mobidu gara ez da. Bizkaitxik mobitu zate? Bai, batez bai. Bueno, behin eskoriatza junginen, Bai? da gero ibarrea be bai, Vale. baina beste anak... Bai, limitrofe. Limitrofea. Ados, Territorio historiko. Eta zemuz... Bueno, zuek etxina beten oituta kontzertuak ematea, leno jendia libre zenean COVID-an leno etxen duten, eman kontzertu ikan. Orduan zuek ja etxeita, azizateo, jendia tenteo, nola? Bai, eserita. Jo, peta, nola eraman dezue hori? Hori jusi joan dira. Bai, ez da? Gentia sarritxa. Bai. Bai, pena barri, ez da? Kriterio gehi jauke. Bai. Inteligentio dizdanak. Bai, ez da? Osa, zuen musika ez etxeita entzutekoa, ez da? Hori ba. Ez, dut uste. A ber. Kanta baten bat igual bai, baina... Kontzertuk ez. Kontzertu da, erateko eta ondo pasateko. Claro, Bai. tente, juergan, salto, eta dantza, eta venga, no? Bai. Botako ja, ala? Orduna, Txoin, aurren alberdinia botako ziou? Bai, parkatu. I lagundu nahi pixkat, ni baiei. Bai. Ahí ba. Hola. Beste erdi tomatia, beste erdilare baintzak. Vale. Bai, beste erdilare baintzak. Eta orduan, gogua dakazu eta aurten ja tokatu zaizue kontzertuen bat normalidadian ematia. Bai. Ja mondo uzbi. Bai, eta ikusi zue jendia saltakata. Bai, Hortxe izan da konturatu hainean, ba. Hauxe da. Hau bai, no? Bai. Ona. Eta nun eman dituzue kontzertu horiek? Da hori, Eibarren da Bilbon. Vale, Bai. Vale, eta nun ikusiko zu urrengo kontzertua, noiz daka aukera ikusteko? Ondiko ez daukau, hone topa enbiouz. Osa, guandikan... Deitxu enbiou, etxitara deitxu enbiou da. Tok. Baina, guantxe deka aukera hemen, deitzeko norbaitei da atiak irikitzeko. Ofrezite maitxu, Ofrezite maitxu, Aurrea, ez da? Hori ba, guketan ari baietz. Hala berdik. Eta zuek adibidez, diska grabatzeko garaian, esan dezue improvisatze zuela, kontzertuak ebai, ez dituk, oso improvisauta, danak desberdinak izango dituk, opazio bi berdinak. Baukau margen bate horre, desidute una... Ez dut esango zerrengoten, da orduan sorpresi erungo zu. Bai. Orduan dana balekua, no? Sustotxuak. Bai. Agu hori gara asko performance edo, bueno, apur bat... Showman. Showmanak zeate. Bai. Vale. Bertan gabiz. Bueno, eso zera zatiarren, Guk ezi dugu esan. Eta zeitezue, adibidez, showmana, zeitezue, ze show mota prestatzen dituzue kontzertutako? Movimiento asko, apur bat. Dinamismoa, bakitxo. Xabi mutilani hau da. Nori adarra, jo... Bai, zuen bilon artean hili arte zue? Bata bestiai? Bai. Kauli engantxak itxarran, bestiari tiratu. Bai, Bestiari tirakai. Eta diez, jendia horietako gauzak ite dituzunien, jendia izi irutze zaizue gehiena gustatzea, noin notatzen zuen. Jendia ondo pasatzeikela. Txartu etxe guzenin gauzak. Bai, Horre jentik. Gastoikitan irutze zaten nien ordu. Hori. Ai, ama. Bueno, hemen nik bani joa, ja, kuia ebai botaet, behitu, tomatia zurituet, eta hemen emango eskiotola, 4-5 bat golpe, eta hemen batzu jakin haure, basiak barroa, Hemen nahi gaitu, ja, txirriki, dan aurreatzen. Hemen inbiar deuna da guain, nik zerba hau edazkaten ben garbitzeko, eta igual eskuba bota berko izuetako batek, garbitzen. Bai. Vale. Bueno, ni uste batekin nahiko izango deula, hau hemen txutziko deu, hau gaina galanta da.
Bale, venga, nik lagunduko ja pizkat, eta gero jarriko ja martxan. Ez baina listo, Hau Listo, kendu. Horrela, Bueno, eta esan diatere bai, arropa aldetikan eta nahiko look bereziak ematitu zuela, ezta? Bai, beti gabiz esozaren bila. Beti zoze experimentatzen. Bai. Bai, toketxo diferente bat emoteko Kontzertu kontzertuari. horixe, egun bat harino, junden da batera da sozerre. Andrasar baten sozertxu hartun. Benetan? Bai. A ver, konta igu gau, kontaiak. Estilo zuo geratzen da beti. Bai, Bai. Vale. Eta zenik eramateizkik mozorro edo jantzi barregarri, zenik atrebidu biletan. Diferenti gara, Diferentiak. Nik uste hau hori dela, Bai? feiztio, hay que decir, Bai, hori gixe da. Dame, kontau, guain kontau, Bai, ez, holan da. Yo soy feísta. Venga, bota honea. Feista zenik esan, dana satarra o... Ez ditu lertzen nik, feista dana zer da? Feísta. Bueno, pues que no hago askos. Zer da feísta, bai? Bueno, Zeu que zu, bai. Da jaleo galanti sartu nazi. Ondo. Listo. Bueno, ondo, oidek, lagundu jak, bikain, jarri horzutan, eta guain zega joan berrizu, betu, guain inberdetena da, bueno, hau ni hasi nau egiten, bestela gehiagik gitarratuko genialakoan, eta guain inberdezuenare bai da. Bi puntxak endu, eta baina bakoitza bosatitani, bale? Bi Vale. tita ingo zuen. Venga. Eta gero hori dek, hemen botatzeko, bai patata zena jo, kuia, tomate batzuei, eta baitu haure, zeitxura hartzen nahi dan ja. Bueno, eta zuen musika, ze plataformatan topa dezakeu, edo nun entzutea zuen musika gehiena? Ba, ja, danetan goz. Bai, Spotify, YouTube, Bandcamp. Vale. Bai, Nunda kasua bai. errakasta gehiena? Ba, nik igual Instagram edo YouTube esango neuke. Bai, Bai. bai. Spotify katxada. Bai, Katxada, bertatik mobitzen, bai. Claro. Bueno, oso ondo aizate, bikote? Ze? Lagundu jo Claro, pizkati tío, bai, dana lagundu jo Ja, baina pizkati. ez da hitxe. Ondo aizate. Bueno, Listo, txo. hemen, oso ondo, bota honea, baina hoiek. Bota honea. Ondo. Pez. Honea, mesedez. Oiek, eta guain, ingo jatenek hemen de bai. Zerba botako ditugu, behitu gola indet. Pixka terditik amortuko ditute bai, pixka posketa txikiago dutziteko. Vale. Eta hau danare bai botako dugu bertara. Eta hemen guain botako dena da, gatza puntuz bat, txikila, horrela xe. Vale. Salda. Hoi asko salda kasu hontan. Eta guain hauen lako dugu, 10-12 minutu egosten, lasai. Eta ondo egosita da honian, ja, botako jo bai pasta eta bai bagarruntxuia eta beste momentu batean, ja listo hongo, bale? Vale. Hemen hau listo dakau ja gure pintxo egiteko, behitu tomate botako jo gure bai, ja? Hau, iten dan bitartian, jungo gaituk arrasatea. Arrasaten, ingo deu kuiakin gaur airea plater gazi bat iten, baina plater gozuak ere bai iten dia. Ta kasu hontan, bonboiak. Behitu ze gauza txukuna. Goazen bertara. Kaixo, Joseba, zer moduz? Ni Ainara naiz, Ainara Basolo, eta irrika gluten free bakeri aurkeztu nahi dizuet. Hemen gaude, Arrasaten, Bedoña auzoan. Bueno, irrika gluten free bakery sortu zen diagnostika usuzkoenean nire semiei eta niri baseriakoa ginela. Arrez gero, nik jatetxe banakan, eta jatetxean hasi nintzen ematen gluten gabeko produktuak, ez? Urtarrilan, amak jubilatzia pentsau zeuan, eta montau ginauan. Irrika gluten free bakerik eskaintzen dau produktu osasontsuak, ez? Maitasunez egindako produktu osasontsuak etxian, ez? Kalabasakin, ibiltzen naiz platanua, datillak, naranjako sukuak, sagarra konpotak, etxean hortua dakau, etxeko hortua, eta handik hartzen ditugu barazki guztiak. Eta gero uruna dana zertifikaua gluten gabekua, eta azukarrikaz apenas ez dut erabiltzen. Ongixak itxendot gozogintza, ezautu dozuenez irrika gozogintza eta aukintza inklusiboaren proiektua, bogontxe fango gara sukaldera, ingotzuet, bonboiak, kalabasaskuak.
Osagaiak die kalabasa, gure hortukua, txokolatia eta kakao. Lehenengo ingune izango da kalabasi moztu. Glutena da azkenean urunak daukon proteina bat txeliakoak ez dugunak toleratzen. Daukogun kura bakarra, itxia dieta bat gluten gabe, bizitza guztirak. Daukagu ja kalabasa moztuta eta oin hartuko bandejatxo bat eta sartuko labara kalabasi. Daukogu ja kalabasa egosita eta txokolatia ia urtuta. Orduan, lehenengoko gauza ingouna izango da, zapalduko kalabasia, tenedora batekin. Saiatzen naiz osagai osasuntsuak eta veganoak erabiltzen, esnekirik ez, arrautza bai erabiltzen du, baina ikusten bote norbaitek intolerantzian bat o zerbait daukala, arrautza bekendu itxendot, eta itxendot gaietak eta holan bebai, arrautza barik. Kuriositate moduen badaukat lagun bat, daukola familixan, berak ezin dugu esnerik hartu, alabiak arrautza ezin dago jan, eta ez dauka biseme, eta biseme ezin dago frutule horrak jan. Orduen, karo, biltzen hazitzen esperimentoz, eurendako inotzan txokolatezko tarta bat, eta gustora jansabiela esan zuzten osake. A ber, baina zapaldu dugu kalabasi, eta oin biune da txokolatia bota. Eta oin nahaztu ingo. Oin ja nahaztu daudana, eta oin honekin joango gara frigorifikora. Eta itxiko pare bat ordu frigorifikoan sartuta, eta gero ingo bolatxuak ogu nahi gogun forma emongo zau. Dauko goia masa reposauta, eta oin ingo da bolatxuak. Kakaotan sartuko bolatxuak. Ontxe kapsulatxo honetan sartuko. Honek die gure trufak, eta hementxe daukot beste berzio bat, txokolatean bainatuta eta almendrak botata gainetik. Joseba, espero nire errezeta gustatu izana, eta bakitzu hemen hau, irrika gluten free bakerin, eta gure zunien etorri. Eskerrik asko, agur ronde izan! Ai, ama, Ainara, ze gauza berezia, ze txukuna, eta ze gogo gelditu zaigun dastatzeko, harra bonboiak, kuianak, ai, ama. Eta, gure bai guain, zue guztiak eta nire bai, irrikitan gaude, zue bioi entzuteko. Ibai eta Xabi, ze botako zue, ze kanta entzungo deu? Hau kantia, kakinprak egiten da. Kakinprak? Kakinprak. Osea, galtzakatan indako kaka, antzeko zerbait? Olako zuzen. Hone pinta hona, ze kontatuko zue bertan? Gente gaztik etxena bezen geiztokeriak. Vale. Entzun, baino ezin gehiagi, vale? Justu hili. Launak, zuen esku, nahi zuenian bota, eta nien pixkat ibiliko naiz, zutan gauza botatzen, vale? Vale, eskerrik asko. Bai, zea, zuei. Bai, Joseba. Inauteri bate, hasi zan gazte, taburu jaten, egingo edo ez. Ontzia hartu eta karamelua dara hauan, moro bildu, tabarrura saka. Ekipen barrura, okixeta dantzazia, eta barrutipa, freskura ura, eskase ongo kakaz blai. All right! Launak behira, benetan engozu, te lo juro tu, haula hostiaku da, barru sentitzekeran,
Eziozu ez da esplika, nik badinotzu Ultimate Style Run Kakin Prak estetika, ibel barru Kakin Prak horixe da dantzatzia Eta Kakin Prak barrutik bai, freskura ura Kakin Prak esase onko kakaz blai Zaita Fisherman, da saka barrura Zaita Fisherman, da saka barrura Zaita Fisherman, da saka barrura Zaita Fisherman, Zaita Fisherman Alright! Zaita Fisherman, da saka barrura Zaita Fisherman, da saka barrura Zaita Fisherman, da saka barrura Kakin Prak Oh, yeah, Kakin Prak, ona. Haude grina sartu zitekena parranda guteko, Ope, ona, bikote, ona, benetan. Kakin Prak, ona. Eman bostekua, Xabi, earrazeate. Zuek nola ez tezu garriko ambientia, nun nahi garriko zuek ambientia, Ya te digo. Ona. Zoriona gazteko eta behin. Eskerrik asko. Eta asko gustatu zaitek, benetan, Buah, festagirua zekat guantxe hementxe. Etegia, bazkaldu o parrandakun. Ai, ama, ze ona. Bueno, ni kontatuko izuen izin diaten, bale? Hemen bota izkilat, babarrunak eta pasta, bale? Eta hemen bota iat, ospina eta azukria, bale? Eta guen hasi behar gaitu, oie txikitzen, bai i eta bai i, batek bat, abestia, hemen lan azte bukatu. Eta, honea botako ju, danan astu eta kukurutxo beteten hasiko zate, bale? Ai, ama, agarra ritmo jarria zuena gorputzian. Ona. Bueno, martxan jarri, Eta zuek esan, noiz dekurrengo kontzertua, ja kiston gogua zekat eta bertan eoteko. Etzio fetxa ikan inda. Ez daki hau, ez. Ia, deitu hauei, parranda, Gori. seguru, haundilla gainea. Bueno. Eta, kontzertuko emate zuenean, zenba denborako kontzertuko emate zuen, porque ni ritmo hortan ezin diak etxeki aguantu. Ordu eta laurden, ordu eta erdi. Bai. Keixenez, ordu terdi, eskaztelan. Vale. Berbetan azten bagara, Ona, iten dezu, duo bikaina. Bueno, hau hemen utziko ja, pixkat ostutzen, bale? Bueno, ostutzen ez, peltzen, gio zuek sartu alizateko bertan, pusketa ditizunean berta bota, pixkan aztu, emango zuek bigoiara, eta jungo zeate zuek betetzen, bigoiara txiki. Oide, kukurutxo ingo dio zuena da, lehen da bezik eta behin, bueno, pixkan, hau igual, bueno, dana balioko, baina, hori da, inbierdio zuena da, palillo kendu, suave, bueltak ematen, ez puskatzeko, bete eta listo, bale? Hoxe dek zuen lana, nik hemen hau martxan dakat, seituan bukatuko gaiten, eta jungo naiz albakata gaztan olilu egiten. Ai, ama, ze hona, eta hori doinu danak, zer egin inventatu dituk doinu danak? Artista aiz. Eta bestila, iria, Kakin Prako inundik gateak, artista. Hau, lekitxon esaten zan asko. Lekitxon, bai, Ni beti guzti izan jat. Lagun batek ez eustan, kanta baten bizu Kakin Prak ditzen dana. Bai, Bi egun bene bat tarda. Bi egun ez lan tarda, honra. Bueno, eta ire gurasoak entzute jenian letra horiek eta zezate jetxian. Bueno, suertez ez da asko preguntaten. Ez, oituta zedo, ja, esautzei zue, ez da? Bai. Esautzei zue. Ez dia harritzen ja gehiagi. Vale. Eta bakoitzak nola bakitzui bai tatuatzen hasi zehala, ez da? Bai. Nola? Bueno, zu beti gustatu zaizu marrazki gitia eta olako gauzak, ez da? Bai, ilustratzailea. Arte erretan be bai, ilustrazio minorra inda. Bai. Gantxe tatuaten azteko, oso sarretzen, mobiltzeko eta aparte musikia. Vale. Beste mundu baten sartzeko. Ona. Interesak. Eta ik, Xabi, zeitek musika ez tekenian jotzen, ez teken zein dituk ire hobiak, o zertan ibiltzeaiz? Bueno, irakurri, pelikulak ikusi, tait. Lasai asko. Bai.
Vale, osea, eta mendira gun, o kirolari jakaltzate, o kirola ez tezu egiten, o... Hau ontxe pinida zerillo. Bai. Bueno, Bai, baina... Segiten dek, Xabi? Kardio eta... Ez da, makina paregatu, bai, baina ez da kontroletan ondino. Pizkanaka. Bai, pixkanaka noie. Ondo zio. Baina, Xabi, aktore gixare bai ibili, zanaiz noiz bait, ez da? Bai, ondala paregatu urte do bil nintzen hor serio, baina, bueno, hori alagain eban, da baina beste gauza batzuten nabil. Baina bai, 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 bizitaren parte bat da hori. Ona. Bueno, hau ja, bere ikutu hartuik, Eundoko menestrone indi jau hemen. Eundokua. Ingotena da betu. Pasta gutxin da jambiar da, ez da? Ni hor ja basi joa 8 minutu ja. Eta ingotena da, bueno, aurren ingotena dastatu. Momentu baten, a ber, gatza puntxua zemuz dakan. Tanto bat botako jo gatzana. Tanto bat, gatzana. Vale? Eta listo, ese barazki zapore dakan. Ese sustantzi bota dion honea. Boa, egarra, hau ja itxali, eta listo. Zuek ja bota honea, ni uste nahiko, eta hasi kukurutxok betetzen. Vale? Hemen hartu bakoitzak pare bat betezkio, nahikoa platera aratzeko, gero, iesan de jatu naizela, bestia beteta jango izkia. Bai, nia jaten nahi, ja. Bai, ondo aiaiz. Aprobetxatu. Vale? Bueno, eta Ibai, iraita italiarra, noiz etorri zuan honea, noiz tikan... Aitxa, ja, ez da itxo, 30 urte bai. 30 bat urte bai, Vale, eta nola, zerta etorri guan lekeitua, nola etan etorri guala bertara? Bakixu, lagunakin biajin etorri. Bai. Da neskati bat esautu. Ha. Da, jazta. Eta hemen gelditu guan. 1 más 1, 2. Bai. Arra bat, akairo bueltan etorri, da, jazta. Esto eskapatu jari. Eta iaiz, Bilbotarra esan diak, ez da, Xabi? Bai. Eta guain bilok Bilbon bizizate, o nola kudeatzen dezu, nola elkarte zeate? Nion arte, pasan urtera arte, Bilbon honaz. Vale. Esitzen da, estudiu gaitxik, baina kara honez. Etxin nolez, lekitxotik viaje txukein, Bilbona. Bai. Entzaiateko. El dúo dinámico. El dúo dinámico. Mentxizera goiara. Platera eratu, eta listo, indi gaurkoan, lagunak. Amaitxu. Eharra pintxia bota izkiatenak. Ia. Amen. Barkatu. A ber, hori zeuan, improvisazioa, o nahitakua, o zeuan hori? Ona. Bueno, ni salda pixka botako jotonea, horrela xe. Buah, eharra platera indeuna, plater bakarkako platera. Hau, gola xe garriko deu, behitu. Kukurutxo bat, horrela. Beste bat, horrela. Bueno, Ibai, iriare bai batera beliko ya, ¿vale? Bueno, baina... Bat, Aunque ese una inondo, ¿vale? Eta, bueno, hemen botako zio guain saltxita gainetikan. Bueno, igual izkina batian botako jo horrela, xe. Vale. Eta indio, gaurko platera. Bikote, azteko eta behin. Eskerrik asko etortzeatikan. Hore bat zuek hemen izatia. Asko gustatu zaigu zuen musika. Arrakasta asko duki. Ea holtza gainean ikuste zaitugun. Gogua sekau. Eta besti gabe lagunak. Ondo pasa. Eta bihar arte. Rock and roll.